Arratsaldeon. Brigade Loko guretzako ezoikoa den formatu honetan. Saiatuko gara zerbait txukun eta polita egiten gaur. Eskerrik asko etortzeagatik. Urrengo abesti hau, orain dela 4 egun kaleratu berri dugun abesti bada. 3. diskoan datorren abestia. Eta hitz egiten dugu agur esateari buruz, ezta? Agur esatea askotan gogorra izaten da, tristea izaten da, baina agur esatea ere batzuetan askatzailea esan diteke, ezta? Badauka bere goxotasun puntu bat. Euskal Herrian, azkenengo urteetan, agur esan diogu, agur esaten ari gara, dispertsioari. Etxarrin, 10 urte ondoren, pentsatzen dut gazi gozotasun puntu horrekin, agur esango diozute Sama Doinu Sarinduri. Beraz, eskerrik asko, 10 urte hauetan lanean eta hemen inguruan ibili zareten guztioi, Sama Doinu gozoz arintzearen. Eskerrik asko Txarri, agur! Baten esan aia ukatzean, barruan gero arte bat gelditzen da. Esperantzaz bizitako pasarte bat, itzuliko ez dena errealitatean. Bideak banandu dira bat-batean, bezarkada gordinak itzuliko aldira. Eskutatik helduta mundua ikusteko nahiura desagertzen da. Desagertuz doarantzez betetako amets gaiztoak, urrunera begiratzean zorabioa, barnean utzitako hutsuneak, oroitzapenekin beteko direnak. Banandu dira bat-batean, bezarkada gordinak itzuliko aldira. Eskutatik helduta mundua ikusteko nahiura desagertzen da. Desagertuz doarantzez betetako amets gaiztoak, begiratzean zorabioa,
beteko direna. Dutenei, dena diegulako zor. Gora Euskal Herria askatuta! Betetako herri bat baztango lur zabaletan. Maite zuten lurraldagatik, beraien nortasunagatik. Harro fidel eta burua tente, sentitzen zutenagatik. Defentsan denak tiko baturik, gero axola barek. Ega txarri! Gaztelu bertza biltu zen gorri, aberriagatik eroritaiki, beraien gatik zutik eutxi. Gaztelu bertza biltu zen gorri, aberriagatik eroritaiki, beraien gatik zutik eutxi, oroimenea jarrai beza beti. Arrano beltza lagun izanik, etxai traidore guztiei, lurralde baten harima babeste, ta herria defendatzen. Amaiurko zaldunen harimen garra, ez da inoiz itzaliko. Gure artean bizirik egongo dira, haien ohoreak betiko dira. Gaztelu beltza bihurtu zen gorri, aberriagatik eroritaiki, beraien gatik zutik eutxi. Gaztelu beltza bihurtu zen gorri, aberriagatik eroritaiki, beraien gatik zutik eutxi, oroimenea jarri beza beti. Zama doinu sarinduz jaialdean, elkartu zarete gaurkoan. Musika zuzenean, barrua dantzan jartzen da, eta badu nolabaiteko magia bat. Emozioek gora egiten dute, eta denak mugimenduan. Norberaren gorputza bizirik, guztien gorputzak doinu berean uin erraldoia osatzen duzue, osatzen dugu. Doinuen uinek lau buru hauek behera bota eta bertara garamatzate zuekin batera musikaz gozatzera. Martutenetik mil esker, gora zuek eta musu bero bana. Beraien gatik zutik eutxi, gaztelu beltza bihurtu zen gorri, aberriagatik eroritaiki, beraien